2017 urtean Usabaleko dinamika bastante egonkortuta dago, urte bete gehiagoz, bazkide kopurua mantentzeaz gain pixka bat igo dela esan dezakegu, ez? Ja dagoeneko 11.000 bazkidetan gaude, ez? Badakizuenez, Tolosakoak bakarrik zuzenean izen eman dezakezue, eta Tolosaldetik etortzen dian guztiak, beste herritatik etortzen dianak ordea, itxaron zerrenda baten egoten dira, eta bajen arabera bazkide egiten dira. Bajak ere, azken urteetan asko dira, ezagun urtero, ia 800 baja izateaz gain beste alta ditugula. 2007ko datoak esaten dutenez, 152 gizonezkoa da, 58 emakumezkoa, gero ez da emakume gehiago ditugu ere Usabalen, adina tarten arabera, batez ere 30 eta 50 urten artean da portzentaiek altuena, eta Tolosakoak 7.000 eta piko Tolosakoa direla esan dezakegu, 170 Tolosako biztanlea dira. Hori datu oso importantea da, horrek esan nahi du, biztanlegoen 135 daola bazkide dela Usabalen, eta horrek oso argi uzten du Usabalek daukan erreperkusioa ez Tolosan. Usabal oso eragin handia daukan ikuste Tolosan, ez da, azkeneko 12 urtetan hasiera baten ematen zuen Usabal oso handia zela eta agian handiegia izango zela Tolosantzat, baina gaur egun horri buelta eman diogu eta ikusgarria da ikuste Usabal nola dagoen arratsadetan topea, nola momentu guztietan erabilera oso handia da, ez? Bataz beste, 1.200 pertsona pasatzen dira egunero Usabaletik, eta horrek oso argi esaten du, Usabalek izan duen arrakasta eta izaten nahi duen arrakasta baindikan ere, ez? Oso baloratzekoa da, Tolosa oso herri aktiboa da eta kirola oso barneatuta dagoena. Instalazioa berak ematen dituenaz gain, guk ikastaro eskaintza zabala eskaintzen dugu. Aurten kontatu ditugun, 10.000 saio burutu ditugu, 6.000 persona baina gehiago parte hartzen dute ikastaroetan, trimestrero. Eta hori da gure helburua, ez? Pixkate urtero ikastaro berrik o tendentzia dianak ere eskaintzen jotea. Arrakasta honek ekartzen du ere, ekonomikoki agian beti ukitzea zeozer urtero inbertitzeko, ez? Udalak oso argi dauka, esan dugun bezala aurrera joan nahi dugula eta inbertsioetan ere aurrera egin behar dugula. Urtero, esan dezagun gutxi gora bera, 30.000 eurola inbertitzen direla kiroldegian, ez? Ditugun proiektuen artean, kanpoko irelekuan txikientzako ere olako txerristratogoan modutuko zer jartzea gustatuko litzaiguke, zer gehiago kluben zona ere hobetzea ere hortxe dakau erronka bezala daten urterako, zenbait gauzakian bai dutxetako sistema hobetzea, kamera sistemare pixka zaharkitu daukagu, megafonia eta hilo musikala ere aldatzeko daukagu. Pixka mintxana kirolde berak eskatzen dizkigunak, batzuk zeroak ikusiko dutenak eta bere zerbitzuan zuenean ikusi dutenak eta beste batzuk agian ez ikusi, baina beharrezkoa duena kiroldegia aurrera jarraitzeko. Gure asmoa da dauzkagun zerbitzuak eta dauzkagun jendea alden eta haueken zaintzea, irauteko denbora luzez instalakuntza daukagun kalitateakin, eta dauzkagun aukera txikiak eta bai espazio aldetik eta horren inguruan pixkat bueltat eman, alden enean modu txikian baina handitzen joateko, ez? Porque Usabal benetan duen arrakastarekin, tope dagoela esan dezakegu bai.